Bueno, bukatu da Kontxako bandera. Gaurkoan, laugarren denbora, orotara hirugarren. Lehen da bizi, zer moduz bigarren jardunaldi honeko estroparekin, zer nolako balorazio egiten duzu? Hainik ustez, bigarren estropa leheneko baino hobeto egin degula, leheneko momentutik, izteratik, nik uste ezakit konzentratuagoak egun den edo ezakit zaratik izan da, baina nik uste salidan ja behaiekin atea gehala, eta horrek asko lagundu digula hor borrokan algen guztia mantentzeko. Nik uste arraunketa ondo mantendu degula gutxinez ziabogan arte, gero bueltan ja pixkat juntza dugu, eta genekanakin tiratu dugu, eta egia esan denboraldia oso guztu dugu estropa honetan. Bueno, bandera ez da Donostian geratu, baina Donostiarrak hori izan zarete. Bai, bueno, azkenean egia da bandera ezin izan dela Donostin gelditu, azkenean, bueno, gure intentzioa beti hori izan da hasieratik, baina, bueno, nik uste lan txukun egin degula kontuan hartuta urten aldaketa asko ditugula, eta azkenean, gustora gaude, azkenean hau epe luzeko proiektu bat alako, eta, bueno, etorkizunera begira uste dugu urtetik urtera hobeto egingo degula, beraz, gustora urten indako lanakin, eta urtero intentzio hori izango da, ba, Kontxako bandera gurekin egitzen. Aurten Kontxan egin duzuen lanarekin eta aipatu dituzun aldaketa guztiekin, datorren sasoiari begira zer nolako indarra ematen dizue? Oian ikuste azkenean aurten bi gauza auki ditugula positiboak. Lan hona egin dugu, bai fizikoki eta bai teknikoki, eta bestalde baten ikane bai, oso giro ona eukitza lortu egut. Azkenean horrek etorkizuneako bai laguntzen du bloke hori mantentzen, beraz nik uste urrengo urterako basketuko hori bloke berdina mantentzen, indartzen, eta urten enkintuguna katxoieko betzu. Zuek talde bezala arraunariak Kontxa bukatuta, denboraldiak hasik ere, nola zaudete, zein da zuen sensazioa, zein da zuen balorazioa? Azkenean esan detena, oso balorazio positiboa zen, aurre denboraldian ez genekin oso ondo non ibiliko goinan, eta erabaki genuen gurean zentratzea, gure lanan, eta gero ba, kompetizioa jarriko gintula gure lekuan, beraz, egia esan oso oso positiboa, Rufoarekin oso gustora gaude, talde berri honekin ere oso gustora, eta asko ikasi egut, ikasten jarritzeko.